Arrastion guraso eta etorri zareten guztioi. Hemen elkartu gara berriro kultura astea ospatzeko. Ekitalditxoa oasi baino lehen gure eskola komunitatearen helburua kulturari aupada bat ematea da, eta gure hizkuntza euskara hurbilago sentituz. Eta gainera aurten korrika dator! Abestiak dioen lez, euskara da kanpora eta deno korrikara. Bai, hala da, euskara bihotzean bai, baina ahoan ere bai. Ez ahaztu euskaldunak garela, botere eta prestigio hori dugu. Gogoratu, zapatu honetan, martxoak 28, iluntzeko 8:30 bederatziak inguruan igorretik pasatuko dela. Beraz, prestatu petok eta zapatilak eta deno korrikara! Hori da, eta girotzen joateko gaur hainbat ekintza prestatu ditugu. Denetarik izango du. Beno, gehiagoko barik ekitalditxoari hasiera emango diogu. Orain, 5. mailakoek zenbaki bertso antzerkia eskainiko digute. Umeak ez garelako zenbakiak, umeak ume garelako. Zenbaki, animatu ditzakegun txalabero batek! Matematika da etika, logika, aritmetika, metrika, zenbakien errepika, kronika, jauzika, ikamika. Han zegoen zenbakiz betetan, karrika. Arratzaldea zen, eta narratu zuen zeroa, beroa, maite zuen inredua, iragana eta geroa. Beste guztien bezero, beti goxo, beti ero, atzean egon edo aurrean, aldea da gero, egon ezepan, nola izego, ekuatore, ermitzedo. Hartzeko utzita emateko 0,0. Hartzeko utzita emateko 0,0. Zeroak maite zuen bata, hau sortu zen bata, joan zitzaion salataka, beragana irabiraka. Zuzaitu ni maitea, zuzaitu nik izan, ustartzea gustura ez litzatekelar. Miok izan gaitezen zorion txuriak, sortu behar genuke elkartuta amar, sortu behar genuke elkartuta amar. Zelan galduko dunik daukadan aukera, biok joango gara pausuka aurrera, zenbaki perfektua eskolan gainera, amar izango gara gu biok batera, amar izango gara. Baina han agertu zen koma, eta maitu zen zorion. Bata eta zeroa, komaren beldurez mugitu ziren, eta koma erdian jarri zitzaien. Neukertzen ditut edota eman, sarri askotan indabak, tartean banaiz bukatzen dira, pareak eta algalak. Nire gainean aspaldidanik, dauzkazuen begiradak, zuen erdien jarri eskero, zarete zeroko
Zuen erdian jarri ezkero, zarete 0,1. Baina handik zebilen zazpia, hastia, zenbaki magikoa garai baten. Zazpi pot, zazpi altxumeak, zazpi novio, zazpi noviaren txat, hala ere gainbera zegoen, iazken, edonorekin elkartzeko gogo zebilen, eta 0,1aren ostean jarri zen bera larte tristea. Hau bizitza tristea, galdu dut ospea, negarrez pasatu dut azken astea. Zuekin jarrita izango naiz lehengo astea. 0,17 osatu zuten. Ara bapatean non agertzen den, hiriko aberatsena, milioia, une baten alasezakeen gidoia. Ni naiz botere txuena, kamioi, kotxe eta trena. Kamioi, kotxe eta trena. Zerorik gehien bere atzetik, oraindik ere duena. Iria nire ez bada izaten, hautsi beharko dutena. Hautsi beharko dutena. Iria bere nahi zuen, izan lehen, egin azperen ondo joan ondoren. Hala ere, han zeukan kontra egiteko bosta, naiz, hainbilik bosta, egin zizaken boska. Nahi gutxi ni nahiko, erdian jarritatuko, nire atzetik dantzan bandeska mutiko, beste askoren herriko, enaiz hobeto biziko, baina herria sekula ez dut nik hiltzen utziko. Baina herria sekula ez dut nik hiltzen utziko. Bostak, 10 egiteko beste bost bat behar zuen. Han agertu zen superbosta, orain etorri, orain ospa. Zenbat negar batzuntzat bestentzat zenbat bost, batzutan erdian noiz bai aurrean inoiz, noiz zara zulaztan ani dauzu superbost. Nahi baduzu gubiok jarraitezke ados, nahi baduzu gubiok jarraitezke ados. Bost eta bost elkartu ziren. Batu, horretarako batuketa etorri zen. Herri, hiri, jendarteak behar duen eragiketa. Eta milioian kontra jo zuten. Oreka, barreka, ni naiz batuketa, jendarteak behar zuen eragiketa. Baina milioiak hiria 0 bihurtu zuen. Zenbakia tristeturik elkartzea deliberatu zuten. Han zeuden bost eta bost, 10, eta han zeuden 0,7. Indarrak elkartzea erabaki zuten. Han joan zen 10,7. Milioiren bila. Trangel zegoen zenbaki borobila. 10,7 zeroak jaten hasi zen. Lehenengo bat, gero beste bat, horrela 6 zeroa jan arte. Milioia bat bihurtu zen. Hiria lasaiago zegoen handik aurrera, baina bat zeuden miseriak ere. Han agertu zen 4,83. Pinoiz ezen bostera altxen, eta negarez pasatzen zuen eguna. Mundura etorri eta oker baina zuzen, gaur ez nazen zerbain herri behi izan nintzen. Azterketetan nago berriro agertzen, gutxi falta zait baina enaiz inoiz heltzen. Gutxi falta zait baina enaiz inoiz heltzen. 4,83 gizajoa. Ikasle guztiek gorroto zuten zenbakia. Mundutik triste zebilenean, han arkitu zuen 10,7. Eta guztien artean bete zuten saskia. 15 sortu zuten. Amabostak, kostarik kosta, kostala kosta, koskarik koska egin zuen erditik ospa. Hiria zerotu egin zen, dena zen utxune, nagusi, agure eta ume. Oteizatarrak
gustura zeuden oso. Baina bidaiatzen zebilen, pirira heldu zen. Sudur bat aurpegian gainean, bibegiak guztira, irudira eta oarekin lau. Kaixo, nire izena 3,14 da, baina denek pideitzen didate. Goizero honak itxartzen zaituzte. Pipi. Iria niretzat izango da. Iria piran deitu zuen, eta pikutan ei dago. Zelango pitotea. Han bizi dira pikantea, pikaroa, pirata, pirueta, pintorerik onena, Picasso ei da, eta inguruan omen daude Pirinioak ere. Esan digutenez, bertan egiten dituzten munduko pizzarik ederrenak.